Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorri Otsailaren 8ko programara eta aste honetako azkenengoa. Gaur ostirala da eta izan ere gaur zinemetan estreinaldiak izango dira eta zinemak garrantzi handia izango du gure gaurko saioan. Bi elkarrizketak horren inguruan izango bai dira. Lehendabizikoan adibidez Basque Selfie pelikulari buruz hitz egingo dugu. Gaur estreinatuko da eta bertan parte hartu duen Sandra Iraizoz aktorea izango dugu gero xehetasun guztiak emateko filma honen inguruan. Eta jarraian elkarrizketa baino gehiago kolaborazioa izango da, Arantza Ibarra kolaboratzailea izango da gainontzeko estreinaldien berri emateko. Orduan has gaitezen. 20. mendeko 30ko hamarkadan mugituko gara. Izan ere nahiko mugitua izan zen hamarkada hori. Hasteko 1931an Bilbon Atletikek 12-1 irabazi zion Barsari. Espainiako ligaren historian izan den gol kopururik handiena lortuz. Urte batzuk geroago Guda Zibilaren testuinguruan 1937 urtean Malagatik Almeriara doan errepidean gaur N340 La Desbanda izenez ezagutzen den sarraskia gertatu zen. Armada frankistak airez burutu zuen erasoa, bombak jaurti egin ziren. 3.000 eta 500.000 artean izan ziren ere hildako pertsonak, errefugiatuak. Goazen urtarrilaren 8ko titularrekin. 2018 urteari dagokion Nafarroako zerga bilketa likidoa aurreko urtea baino baxuagoa izan da. Atzo Otsailak 7 erkidegoko presidenteak Barkosek Najerako Santa Maria la Realen patronatoaren bileran hartu zuen parte. Kataluniako buruen kontrako auzia gero eta gertuago dago. Datorren asteko Otsailaren 12an izango da. Iruñean saltoki berriak bultzatzeko sedearekin zeinek 20 proiektu lagunduko ditu. Euskara ordenantza berriak aurrera egingo du Iruñean. Euskarazko antzerki ziklo berri bati hasiera emango zaio bihar Iruñean. Zehazki Zibibox sareak aurrendako antolatutako Panzart konpainiaren Boli Bili Boli obrarekin. Egunkarietako azalen txanda, goazen lehendabizi egunero egiten dugun moduan Diario de Navarrara. Titular nagusian hau jarri dute, Casadok Madrilgo martxak Sánchez hauteskundeak deitzera behartzea espero du. Azaleko irudiak medikuen grebari egiten dio erreferentzia. Izenburua oparatu dute, medikuen grebarekiko atxikimenduak gora egiten du. Diario de Noticiaseko titular nagusian bestalde, progresisten gehiengoak fronte ultrara gerturatu izana, UPNren ideia falta dela eta izan dela leporatzen du. Azaleko irudian Jagoba Arrasate Elsadarren ageri da Osasunak Gijonen lehen postua lortu nahi du izenburupean. Gara egunkariko lerroburu nagusian hau irakurri daiteke, trafikoaren transferentzia Nafarrora ia itxita. Bestalde Gasteiz eta Amurrion ezker abertzaleko 2 militante atxilotu dituzte eta Zaleko argazkian atxiloketen aurkako manifestazioa ageri da. Alboan izenburu hau dago. Bidoi bateko atzmarkak direla eta 2 gazte auzitegi nazionalera. Hedabide euskaldunei dagokienez, berria egunkaria ikusiko dugu lehendabizi. Goian eskuinean, bizigiro atalean, Olga Peña Garikano ikertzailea ageri da eta bere hitzek osatzen dute izenburua. Harritu nintzen ikusita Europan zein ezagutza txikia zegoen autismoaz.
Horren azpian manifestazio bat ageri da, lehen aipatutako Gasteiz eta Amurrion Gasteizeko eta Amurrioko bi militante horien atxiloketaren aurkakoa eta bi gazte atxilotu dituzte Araban dio izenburuak. Azpian, amiantoak 35 pertsona baino gehiago hil ditu Araba, Bizkai eta Gipuzkoan 2018an. Lerroburu nagusia zen hori eta alboan gainontzeko edukiak. Ikastolek azaldu dute ikasle atzerritarren 191 eskola publikora bideratzen ari direla aurten Araban. Ondoan, independentista katalanen aurkako epaiketa salatzera dei egin du gure eskudagok. Azpian kirolari dagokionez, Rafa Alkorta Atletikeko kirol zuzendariaren esaldi bat ipini dute. Gaizka Garitanoren aldekoa da gure apustua, baina ezin da ezer ziurtzat eman. Eta amaitzeko Arian atalean, ondoan Eusko Legebiltzarrak ez du eztabaidatuko pobreziaren aurkako herritarren legegaia. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko webgunean berri hau nabarmendu dute. Santiago Abascal, 2. Vox izanen da Nafarroatik nazionalismoa eta filoterrorismoa kanporatuko dituena. Ondoan beste bi berri. Lan baldintzak prekarizatzen dituen akordioa erdietsi dute Comisiones Obreras eta UGTek TCC enpresarekin. Azpian ez aurrera ez atzera geratu da autobus bat Aralarrera Uhartetik igo nahian. Iruñerriko agenda. Otsailaren 24 arte Kondestable Jauregiko lehendabiziko gelan, Alfredo Sada elkarteko 30 artisten lanak hiri geometria deritzon erakusketan ikusi ahalko dira. Sarrera libre. Otsailaren 10 arte Nafarroako Unibertsitateko Museoan, Jorge Oteizaren inguruko erakusketa, Génesis de la abstracción en los murales de Jorge Oteiza izenburupean, sarrerak 4,5 euro balio du. Gaur gaueko 9etan Noaingo zentro kulturalean, egun bat gehiago bizirik pelikula eskainiko da. Gazteleraz izango da proiekzioa, sarrera 3 eurokoa da. Gaur arratsaldeko 8etan Kondestable Jauregian errezitaldi musikatua euskeraz Nafar Ateneoak antolatuta. Sekula kontatu behar ez nizkizun gauzak izenburupean, Iban Zaldua autorean izango da eta sarrera librea izango da. Bukatzeko bihar arratsaldeko 6etan Nafarroako antzerki eskolan musikala euskeraz Demode Kuarteten eskutik. Epa txiki deritzon emanaldia eskainiko dute eta sarrerak 6 euro balio du. Nahiz eta hor Nafarroako liburutegian izango dela jarri, esan dudan moduan Nafarroako antzerki eskolan izango da. Gaur eguna aurrera joan ala, goi lainoen tarteak zabalduko dira. Hegoaldeko eta hego-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogor batzukin. Temperatura maximak nahikoa igoko dira. Larunbatean zerua tarteka lainotsu ibiliko da, erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin. Hego-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, gauean indarra hartuko du, bolada gogorrarekin eta oso gogorrekin. Temperaturan aldaketarik ez. Igandean eguraldia nabarmen aldatuko da, fronte hoz batek eragingo digu eta haizea ipar-mendebaldera aldatuko da. Eguna laino desientekin hasiko dugu eta euria pixka bat ere egingo du. Euria zonalde guztietara zabalduko da. Ipar isurialdean hegoaldean baino euri gehiago espero da. Egunaren amaieran atertzera egingo du.
Hasieran, hego-mendebaldeko haizea ibiliko da bolada oso indartsuekin. Elur maila 1000 metro inguruan jaitsiko da arratsaldean. Temperatura maximoak egunaren hasieran neurtuko dira hego haizea ibiliko den uneetan. Iruin herriko albiste edo berrien txanda, has gaitezen Atarrabiarekin. Atarrabiako elkarteek laguntza ekonomikoa jasotzeko aukera dute, udalak 2019 urtean zehar kulturekintzak burutu ditzaten deialdia egin du eta. Eskaera horria eta bestelako dokumentuak edo bete beharreko baldintzak konsistorioaren webgunean zintzilikatu dira, nahi dutenek kontsultatu ditzaten. Epea otsailaren 22an akituko da. Bestalde, pasaden larunbatean beti onak partidua jokatu zuen Baztanen kontra. Berdinketan hasi ziren eta horrelaxe ere bukatu zuten jokoa edo partidua. Puntu kopuru berarekin erdialde zonaldeko 3. mailako 15. taldearen sailkapenean, 0-0ko emaitza lortu zen otsailak 2 horretan pasaden larunbatean, 23. jardunaldian. Egin dezagun aurrera zizur nagusiko albisteak birpasatuz. Zizurrek ere inauteriak ospatuko ditu. Izan ere berdintasun zerbitzutik besta dela eta hirian zizurren antolatutako jardueretan parte hartzeko deia eginda. Izen emate epea otsailaren 13tik 20ra irekiko da eta 012 telefonora deitu behar da izen emate edo inskribaketa hori gauzatzeko. Honetaz gain, otsailaren 13ra arte euskara ordenantza aldatzeko proposamena jendaurrean jarriko da. Hiritarrek ekarpenak egitea posible izateko. Ideiak edo proposamenak partizipazion gidoia partaidetza abildua zizurnagusia.eus elbidera bidalia ahalko dira. Ez da erakusketa publiko bakarra, udalaren laguntza ekonomikoak erregulatzen dituen ordenantza orokorraren eraldaketarako ekarpenak ere jasoko dira. Kasu honi dagokionez eta aurrekoan bezalaxe, otsailaren 13ra arte ipiniko da jendaurrean eta proposamenak igualdad.berdintasuna abildua zizurnagusia.eus posta elektronikora igorri ahal dira. Bukatzeko, iaz 2018an udalak 27 ezkontza zibil burutu zituen, aurrek urtean baino 7 gutxiago. 2015 urtean ere kopurua handiagoa izan zen, 51 gauzatu ziren eta. Urtero eskaera gehien jasotzen duten hilabeteek ekaina, urria eta azaroa dira. Iazko 27 horietara bueltatuz, bestalde 27 horietatik 2 euskeraz izan ziren, beste 2 elebidun eta bat sexu berdineko pertsonen artean. Bukatzeko, goazen Iruñeko berriekin. Datorren astean hiriko euskarazko umore zikloa bueltatuko da. Irriziklo 2019 alegia. Otsailaren 13tik martxoaren 12ra arte iraungo du. Berri gehiago Iruñeari dagokionez. Udalak Etxabako auzoko udal kiroldegiaz disfrutatzeko doako 31 bono eskaintzen ditu. Eskaintza hau baliabide murriztuko edo txikiko pertsonentzat dago zuzenduta. Otsailaren 11an datorren astelehenean irekiko da eskaerak aurkezteko epea. Otsailaren 15ra arte zehazki. Ekintza sozialeko bulegoetara eraman beharko dira bete beharrezkoak diren dokumentuak, zapateria kalean aurkitzen dena. Txirotasun eta bazterkeria sozialaren kontrako Nafarroako sareak bestalde pobreziaren aurkako idei bikainak deritzon programa aurkeztu egin du Iruñeko konsistorioan, udaletxean. Gazteleraz hitz joko bat egiten da izenarekin, BIP siglekin. Hitz horren esanai elitistak bazterketa nabarmentzen bai du. Pobreziaren kontrako borrokan sakondu nahi du programa honek. Albiste gehiago Iruñean. Aste honetan, ELA, LAB, Steilas, ESK, CGT, CNT, N eta 3 sindikatuek aurtengo martxoaren 8ko greba feminista Nafarroako gobernuan erregistratuta dagoelaren berri eman zuten. Orokorra izango da, lan eta betebehar guztiak etenduz, gizartean emakumeak duen
paper garrantzitsua eta noski ematen zaion balore eza, berdintasun eza islatuz. Bestalde, larunbat honetan, hau da, bihar otsailaren 9an Iruin herriko gune informatiboa aurrera atera ahal izateko emakumeak izen ematera animatzen zaie Lunes Lilasetik. Bere Facebook orrian, Lunes Lilasekoan, apuntatzeko linka aurkitu daiteke. Datorren astera bueltatuz, datorren asteko asteartean otsailaren 12an Kataluniako buruen kontrako auzia hasiko da. Gure esku dago plataformak epaiketa salatzeko mobilizazioa edo manifestazioa deitu du auzi honek demokraziaren kontra egiten duela defendatzen baitu taldeak. Iruñeko udaletxe plazan izango da arratsaldeko 7etan egun horretan, asteartean, otsailaren 12an, eta Nafar hiriburua ez da izango toki bakarra. Tuterak ere manifestazioa hartuko du arratsaldeko 7etan Foru plazan. Baita Lizarrako Foru Enparantza edo plaza eta Faioako Nafarroa plaza eta Zangotzako arkadetan. Guztiak ordu berean arratsaldeko 7etan otsailaren 12an asteartearekin. Bigarren manifestazio bat izango da ere otsailaren 17an Donostian, eguerdiko 12etan. Gros auzoko Katalunia plazan zehazki. Politikaren harira atzo otsailak 7 ostegunarekin Nafar hiriburuko Iruña Park hotelak Vox alderdiaren ekitaldi politiko bat hartu egin zuen. Izan ere, poliziak eremua inguratu egin zuen. 1300 pertsona gerturatu ziren bertara ekitaldira. Han, Santiago Abaskalek, Nafarroa nazionalisten eskuetan egonda larrialdi egoeran dagoela adierazi zuen. Bere esanetan, Nafarroa da, ez Euskadi. Nafarroako Vox taldeko ordezkaria bozeramalea den Ignacio Garrigak ere hitza hartu zuen. Politikariaren arabera, Garrigaren arabera, maiatzaren 26an Barkos eta Sironi agur esango zaie. Goazen magazinaren bigarren zatiarekin, elkarrizketa bat izango dugu eta kolaborazio bat. Biek zinemari buruz hitz egingo dute. Lehendabizikoan Sandra Iraizoz aktorea izango dugu eta Basque Selfie pelikula aurkeztuko digu. Gaur Iruñeko Yamaguchi zinemetan estreinatuko dena. Eta jarraian Arantza Ibarra kolaboratzailea eta zinema zuzendaria izango dugu, gainontzeko estreinaldien berri emateko. Zinemaldian estreinatu zen eta gaur otsailak 8 zinemetan edo zinemaretoetan egingo du. Basque Selfie pelikulari buruz ari naiz eta gaur ura ezagutuko dugu bertan parte hartu duen Sandra Iraizoz aktorearen eskutik. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Zer modu zaude? Ongi. Bueno, lehenengo eta behin esan behar dut, barkatu nire euskera, ez da oso ona, baina saiatuko naiz. Lasai, eta eskerrik asko etorri izanagatik. Vale, eskerrik asko zuei. Orduan, esan dugu gaur estreinatuko dela zinemaretoetan, eta zer aurkituko du ikusentzuleak bertan? Sorpresa, txiki edo handi bat, segun zeren da, historio oso polita da, bi historio daude, biak oso politak dira, baina importanteena Agus Barandiaranen baserriari buruz hitz egiten du. Eta hori niretzat da superazio historio bat. Eta oso garrantzitsua da eta oso polita gainera. Eta hori badauka sorpresa hor finalean sorpresa bat. Hori da historietako bat, baina esan duzu bi daudela. Bai, historia importanteena esan dudana. Agus Barandiaranen baserriaren historia da errepide batean nahi zituen egin eta bere baserria bota nahi zituela. Orduan, baserri hori 1540ko urtekoa gutxi gora bera da, eta orduan historio asko dauka baserri hori. Gainera, badakizu baserria zer den, ez da bakarrik etxea. Baizik eta tradizioa, historia, eta hori, imaginatu, 1500ko urtekoa, imaginatu zenbat historia.
Orduan, bera nahi zuen, bere baserria ez bota. Eta hori da historia, ez? Bera, ez dula nahi botatzea, eta besteek nola nahi dute botatzea, errepidea egiteko, bakarrik errepide bat egiteko. Eta hori, pelikulan kontatzen da, berak nola, hori, eta gainera, berak, ez badakizue, Korrontziko izenburuaren pertsonajea da, ez? Eta Korrontzi, justo, tradizionaleri buruz egiten ditu musika. Horregatik, da, hori, berak mantentzen du tradizionala musikarekin, ematen du munduari buelta musika hori erakusteko, eta gero bere historia, imaginatu nola denez, bere tradizionala, bere pertsonala, gainera. Talka egiten dute. Horregatik, hori da. Eta gero, bigarren historioa da, historio honen burua edo, ez dakit nola esaten den, hilo konduktorra. Ardatza, Bai, ardatza. Beste, nola esaten den. Bueno, nahiko ongi, Beste historia parezido, edo? Bai, antzekoa da. Ulertzen da, orduan bai, lasai. Bale, kazetari bat ikusten du Agus Barandiaren historioa telebistan, eta berak esaten du, zergatik ez dut honi buruz zeo zer egiten. Eta gera, saiatzen da, historio hori dena ongi esaten, eta gero, justo, paraleloan, bere ama galtzen du memoria. Orduan, ikusten da, pelikulan gutxi gora bera, berdina dela. Pentsatzen baduzu, berdina da. Bere amaren memoria, bere familiaren memoria da. Bai. Eta tradizionalak, eta hori, familiaren historioa. Gertatzen dena Agus Barandiaren baserriarekin. Orduan, hori niretzat politena hori da. Dena nola denez, paradoja edo... Bai, mantendu behar dela azkenean, hori, kontakizun hori gorde behar dela, historia mantendu, memoriaren garrantzia azkenean, bai. Hori da. Baina, igual, esplikazioan ez da oso ongi geratzen, baina gero pelikulan, benetan esaten dut, merezi dula. Bai, ez, oso ongi ulertu da, bai. Eta zergatik izenburu hori hain gaurkotasunekoa, selfie ez dakit? Bai, esan dudan bezala, gure historioa da ez. Euskadiko jendearen historioa, baserriak hori da. Orduan, baske, internazionala egiteko, baske selfie, baskearen selfia retrospektiba edo, horregatik baske selfie. Eta konkretuki hor, zein da zure pertsonaia eta zer nolako garrantzia du historioan? Ni naiz kazetariaren amaren erizaina. Eta nik esaten diot berari nola dagoen bere ama. Nola lehenengoko gauzak eta olako zerbait ongi etortzen zaiola hori biboa mantentzeko, ez? Hori gertatzen da Alzheimerrarekin. Orduan. Nola prestatu zenuen rol hori? Egia esan da, pelikula da, baino ikusten duzun bezala, benetakoa da, historio benetakoa da. Orduan, saiatu ginen dena errealitatearen bezala egitea. Orduan, ni badaukat pertsonal historio bat horrekin, eta orduan oso erraza izan zen, zeren ni pentsatu nuen, nola esan zuten hori, ez dakit zer, eta sartu nintzen, segiduan, gainera Itziar, eta kazetaria, eta Itziar da oso zerkanoa, eta berak... Bai. Orduan, hori prestatzerakoan, atzera begiratu egin zenuen zuk bizitako bizipenetara. Bai, hori da.
Zer, bueno, eske, osea, egunero denek daukagu historia kontatzeko, ez? Eta denek daukagu gaixorik, osea, familiako batek gaixorik egongo da, denok daukagu memoriari buruz, zeo zer espezialki edo, orduan, niretzat, historia honetan oso erraxa da identifikatzeko zeo zer zurekin, ez dakit nola esan. Baina aldi berean pentsatzen dut zaila ere azkenean bizipen gogorrak direlako, ez? Eta ere beste baten azalean, ez dakit. Osea, niretzat beti esaten dut zeo zer ona atera dezakezu momentu txar batean. Orduan hori egin nuen, ez? Osea, pentsatu nuen, jo, hau, oso txarra da egiteko, baina seguru nago edonori ongi etorriko zaio hau egiten badut. Orduan hori izan zen nire... niretzat, bai. Orduan, zuretzat ere, ez dakit, alde batetik askapena izan alda edo, eta hori, ekarpen bat egin duzu, zerbait ona ekarri duzu hortik. Bai, esan dudan bezala, pues hori, osea, zeo zer ona ateratzea komenigarria da, hori da, komenigarria da. Orduan hori egin nuen, hau oso momentu txarra da, baina zeo zer ongi egongo da, edo zertarko, eta orduan esan nuen, pues igual, momentu hau nire barruan ez dago oraindikan, ez dakit nola esan, bai, sendatuta, orduan, aberra honekin sendatzen bada. Eta ez da sendatu, baina pixka bat hobe bai. Bintzat ez, bai, izen helburua eta, nolakoa izan da orokorrean filmaren prestakuntza? Oso polita, osea, denen artean oso ongi egon ginen, moldatu ginen oso ongi, eta gero, triste, osea, historia tristea izan arren, proiektu politatera da aurrera edo? Ez, esaten dut, osea, proiektua noski, baina esaten dut normalean rodajean, osea, rodajeak oso, ez dakit nola esan, gogorrak eta lan asko, ordu asko, eta hori ematen du, harremanak, hori... Bai, estresak azkenean ez, jarreran eragin dezake edo. Eta justo, proiektu honetan, justo aldrebes izan da, orduan... Batu egin... Bai. Bueno, eske gainera, hori, aguz, eske dena amorea da, orduan... Bai. Bai, lehen aipatu egin duzu hori erraza egin zela beraiekin lan egitea. Bai, aguzekin, Izaskun, Iturrirekin, haiek dira Korrontziko taldearen izenburuak, eta gero baita Izaskun Iturri, beste Izaskun, osea, eske... Nola sortu zen filman parte hartzeko aukera edo? Ni, egia esan da, ni zinea egiten dut, baino produktorea bezala. Eta banengoen hor produktorearen barruan, eta berak esan zidan, zuk egiten duzu, egiten dut, baino nire denbora librean, egiten dut antzerkiak. Eta esan zidan, eta zergatik ez duzu hau egiten. Berak bazekin nire historia pertsonala, eta nire, hombre, bueno, ez dakit zer, berak, venga, osea, eske, ikusten zaitut zuri, eta nik, hori esaten baduzu, venga, bale, egingo dut. Zer, osea, niretzat Joakin da zuzendaria. Nik ikusten dut zinea, berak ikusten dudan bezala. Ikusten du... Bai, ikuspuntu berdin hori da. Iritziak antzekoak dituzu edo gustuak edo... Bai, ez gustuak, baizik eta nola egin zinea. Nik egiten dut produktorearen inguruan, baina baita egin ditut gidoi batzuk,
Orduan, nola ikusten dugun mundua, gutxi gora bera, berdinak ikusten dugu. Orduan, pues nola esan ezin da. Bai, esan duzu baina gustora egin duzu. Bai, oso gustora. Orduan esan diteke zuretzat esperientzia berri bat izan dela, beste alde batetik, ez? Bai, hori bai. Oso polita, animatzen diot jendeari hori probatzeko, ez dut esaten Hollywooden edo, ikasi behar duzu, hori egiteko, baina bai pixkat probatu, mundu desberdinak probatu ez dakit. Baina polita dela. Bai, oso gogorra, baina polita. Eta anekdotaren bat aldaukazu? Edo, asko pentsatzen. Bai, asko daude, baina, oso polita izan zen, hori, momentu batzuk euskeraz egiten da, besteak erderaz, beste batzuk ingelesez, eta orduan, badaude, nik bezala, nik hitz egiten dut nahiko gutxi gora bera, baina ulertzen dut dena. Baina badaude batzuk ez zekile, bazeuden batzuk ez zekila ezer. Orduan, beste batzuk ez zekiten ingelesez. Orduan, hori Eta hala ere guztiak ongi. Bai. Nola esaten den? Naciones Unidas edo? Bai. Hori gutxi gora bera, badirudi hori dela pelikula hau, bai. Azkenean hizkuntzak ez beti ulertu egiten gara gure artean, hori gertatzen da ere beste herrialde batetara joaten baldin bazara, azkenean kinuekin eta ez? Eta gainera proiektu hau, denek ikuspuntu berdina daukagu proiektu honen inguruan, orduan hori asko errazago egiten du. Ez baduzu hau entenditzen, igual du, badakizu, zerezkoa den proiektu hau, zeri buruz, ez dakizer, orduan egingo duzu ongi, seguro. Barrutik ateratzen bada. Bai, horrela izan barko litzateke edo zein gauzetan, ez? Hori, azkenean gure artean ulertzeko era asko edo bide asko daude. Bai. Eta labur bilduz orduan, esperientzia hon izan dela argi eta garbi dago, zer nolako ekarpenak egin dizkizu zuri, pertsonalki, proiektu honetan parte hartu izanak? Markatu? Bai, zer eramango zenuke proiektutik? Zer nolako esperientzia izan den? Nik uste dut, hori. Zer suposatu duen? Beste aktoreak, Joaquin, Calderón, Agus, ez nekien, banekien Korrontzi taldearen historiari buruz, banekien zer egiten ari zuten, baina ez nion berari ezagutzen. Eta geratu nintzen, harrituta, oso zerkanoa da, oso gu bezalakoa, ez dakit nola esan, bai hori, jende asko dauka beren atzetik, baina bera da pertsona normala. Eta bere historioa jakin ondoren, hemen dago niretzat, ez dakit nola esan. Bai. Agus, niretzat Agus eta Izasku, hori da. Joaquin, beste taldeko jendea, gure taldeko jendea, baina hori, nola berari ezagutu, eta hori, ezin duzu deus gaizki esan berari buruz, ezin da. Zeungi. Bai. Orduan, esan dugu ere zinemaldian estreinatu egin zela, gaur zinemaretoan, aretoetan, eta nolakoa izan zen filma bukatuta ikustea? Oso ona, jendea txalo asko egin zituen, galdera asko hori ona da. Galtzen baditu ona da, galdera asko egin zituen, eta gero kritika gutxi egon ziren, baino onak. Orduan, hori, zinemaldian egoten bazara ikusten duzu pelikula asko daudela, orduan kritika osoak ezin dira pelikula bakoitzean egin, orduan kritika batzuk egon ziren, baino onak, orduan
Aber gaur, ez ere esaten duten, baina bai. Bueno, momentuz behintzat orduan, hori, erantzuna publikoarena eta kritikoen aldetik? Bai, oso onak, bai. Gustora. Eta zinemaldian egotearen esperientzia zer moduz? Esaten duzu pelikula? Bai, bueno, hori esan duzu erantzuna ona, eta, bueno, pentsatzen dut ere, eta hori galdetzen nuen lehen, claro, errodajean parte hartu izan eta gero emaitza guztia ikusteak, zerbait aldatu egin da? Ez, vale. Hori dena igual dago, bai. Vale, hori, dena proiektu osoa bukatuta ikustea, Hola da, bai. Eta ez da jaialdi bakarra bere ibilbidean, ez? Berlinale... Bai, oraintxe bertan dago Berlinalen, egon zen baita zinegin, Donostiko zinemaldean, eta hori, eta orain, pues a ber, zinean, eta gero saiatzen da festival gehiagorako eramatera, a ber. Orduan, lehendabiziko erantzun positibo hori ikusita, aurreikuspenak zenolako aurreikuspen dituzue? Ba hori, festival gehiago eramatea, a ber, sorteo hori segitzen duen edo ez, baina suposatzen da segituko dula, ez? Bai, eta gero hori, orain publiko handiago batera edatuko gaurtik aurrera? Horregatik, hori, gaurtik aurrera, gaur estrenatzen da Iruñan, Golen Yamagutxin, Bilbon, Gasteizen eta Donostin, eta hemendik gutxira Madrilen eta Bartzelonan. Eta Madrilen eta Bartzelonan estrenatzen bada, suposatzen da, gehitzen da, ez, proiektua. Eta hor gaude. Bai, orduan ikusi dezakegu hemen Iruñan behintzat, Golen Yamagutxitan. Bai. Goizeko 8:00 gaur, aber izaten duten jendea. Bai, arratsaldean esan nahi, bai. Eta informazio gehiagorako joan dezakegu nonbaitera, webguneren bat edo? Bai, ez dauka webgunerik, Basque Selfie pelikula, baina nola Joaquin Calderón nahiko famatua da, eta Korrontzi baita ere, beraiek bere sare sozialetan eta bere webgunean ateratzen dute dena, informazio guztia ateratzen da hor. Orduan, bilatu Korrontzi edo Joaquin Calderón. Mila esker, Sandra, azaldu diguzun guztiagatik. Zuei. Oso ongi ulertu zaizunez eta hasieran hori esan duzu. Eskerrik asko. Eta zinemetara joango gara? Bale. Hor egongo gara. Primeran, aurrengora arte. Bale, agur. Kriston gatazka igual. Antza, errepidia badao, bai zabaldu nahi dabe. Yo conozco al dueño de este caserío, Agus Barandiaran, el de Korrontzi, ¿te suena? El músico, sí. ¿Tú crees que podemos tener esperanza después de todo lo que ha pasado, de todo lo que han sufrido mis padres y todavía el caserío, que si la amenaza, que lo van a tirar, cuánto tiempo está pasando y estamos igual que antes? Toda la familia hemos luchado por eso y nadie está ayudando para nada. El origen de tu casa está aquí dentro. La baserría da Dana, de Cota de Dana. Este caserío es una choza. Son 500 años, ¿sabes? Son 500 años de nuestra familia ahí. ¿Hay posibilidades de que no tiren el caserío? Hay que acelerar el asunto del caserío para empezar a demoler cuanto antes. Es que yo soy músico. Soy músico, toco el acordeón, toco la triquitilla. En este momento no te puedo decir que sí. Ostras, gogorra izen behar da, Al final me siento solo.
egiteko, eta ez hori bakarrik gauza asko bai daude zinemaren industria honetan berri asko, ez da? Bai, zenba denpora ja, ez garela egon, alkarrekin, eta orduan, bai, azkenean gauza asko kontatzeko, Eta urte hasiera gainera... Hori da, urte hasiera hasi da oso fuerte, oraintzen nengoen ez, konbentatzen pixka bat, June, nire film laburra, Estatu Batuetan aukeratuta dago orain Georgian, egonda bai aukeratutan beste lekutan ez, izan nizun bezala orduan ez, Txilen, Indian, Kolombian, Argentinan, Paraguain, Afrikan, Nigerian bai egonda, eta orain niretzat oso garrantzitsua da, ze labur biran aukeratu dute June, 9 film labur aukeratu dute eta bat June da. Orduan egongo gara, hanbeste lekutan, Euskal Herriko hanbeste herritan, eta oraindik ez digute esan ze herri izango diren, baina hanbeste herri edukiko dute aukera June ikusteko eta beste 8 film labur euskeraz ikusteko, eta bai egongo da bai Katalunian eta bai kanpoan ere bai Londresen, oraindik ez dakigu egia esan non, baina laster martxoaren 18tik apirilaren 17ra edo gutxi gora bera izango da, labur bira. Pozik egongo zara? Bai, ze egia esan, jende askorik esaten dio, non aukiko dut aukera ikusteko June, ez gainera jendeak nahi du ikusi pixka bat, ez, pantai handian, eta oraindik ez dakit, baina espero dut, laster, eta azkenean horrela aukiko dute aukera, bentsat, jende askorik esaten dut, etorriko da, ez dakit zerrira, erotoriko da, hori ez dakit, baina gertuan bentsat ebiliko da. Eta zure lanaren errekonozimendu bat dela, azkenean hori erantzun positiboa izaten ari duela. Bai, egia esan, Ameriketatik haue Georgiakoa pila bat harritu nau, ze orain gutxi gora bera, orain arte izan da India, Hego Ameriketan batez ere, Afrikan ere bai, eta, Estatu Batuetatik ere bai ez, pixka bat... Esaten zenuen, agian Indiaren kasuan, sentsibilizar, gehiago konektatzeko beste gizarte mota bat dela ez, eta errazagoa zutela. Bai, nik hori pentsatzen dut, Hego Ameriketan ere bai hori gertatzen da ez, espiritual puntu gehiago daukate bai, heriotza bai beste era batera ikusten dute, Junek era batera ero beste batera heriotzagatik hitz egiten du bai, ez da bakarrik txiki neska gazte bat zelako gauza ezberdinak egiten dituen. Hor bai barruan dago heriotzaren gaia ez, batez ere. Orduan behiek daukate heriotza ikusteko beste ikuspuntu bat eta gehiago nik pentsatzen du, nik saiatu nahi zena gehiago ulertzen dutela ez. Eta horregatik pentsatzen nuen, igual horregatik izango da, baina orain, Georgian bai eta leku askotan egon da bai ez, ezak esaten dana bezala, eta orduan, posik, egia esan, ze hori nahi duzu ez, normalean egiten duzunean horrelako gauza bat da, jendeak ikusteko, ez hor gelditzeko, ze lan asko egiten duzu eta ilusio handia daukazu eta jende asko ez implikatzen duzu lako lan handi batean ez. Bai, eta adierazpen arte bat da eta adierazpenak duena da hori ez, toki batetik bestera mugitzen dela, jendeari zerbait esateko dela. Bai, ze askotan gertatzen da, igual egiten duzula ilusio handiaz gauza bat, eta jendeak ez du ezagutzen, eta, zure lagunak, eta aberrea ikusten dudan, eta baina hor gelditzen da, ez, damaten du, ez dela azten, ez, egin duzune pertsonaia ume bat egite bezala, ez da azten eta hor gelditzen da, ez, horrek urteekin eta ez du aurrera egiten, ez, ematen du pausoak ez duela egiten, eta orduan pena ematen dizu, ez, gelditzea hor txiki eginda. Orduan jaialdi ugarietan? Bai, jaialdi ugarietan, eta laster, orain 16-17 aste bukaera, otsaiaren 16-17an, egongo naiz bai grabatzen dokumental bat, Ekairi omenaldi bat egingo diot, bere gurasoak protagonistak izango dira, eta Ondarrun egingo da omenaldi bat, ze urte bat pasatu da, bere burua hil zuela, eta Krisalis orain naizen bezala, berak parte hartzen du, eta bera dago antolatzen omenaldia, Beiko Zinin Ondarrun, eta orduan hor egongo gara grabatzen, gidoia egin nuen eta nik Elaxarretan ari bere gurasoei kontatu nien zela nahi nuen egin, beraiek ezagutzen dut nahiko, batez ere Elaxar, eta nahi nuen gutxi gora bera, beraiek oso sentikorrak dira eta bai daukate indarrakin eta energiakin eta
asko sinisten dute, eta orduan ni neukana pentsatuta kontatuta gero ikusi nuenean oso unkituta, pentsatu genuen aurrera joan behar ginela, laserretan hasi ziren diru banaketa egiten, eta Mi Pequeño Gran Samurai deitzen dio berak, Kairi, Mi Pequeño Gran Samurai, eta horrela edukiko du izenburua, Mi Pequeño Gran Samurai. Orduan gaude talde handi bat, egia esan, batu gara talde handi bat, hau aurrera eramateko, aktorea bebai daukagu, ez bakar dokumentala bezala, testigantzak daukagu bebai, hitz egingo dutenak, baina gero aktore bat Inigo Gaztezi dago bebai, Izar Films ekoizle bezala dago, June nirekin egin duena, oso pozik nago izaskunekin, eta berari bezan nion, hemen parte hartzeko, eta oso gustura gainera bera zegoen parte hartzeko hemen proiektuan, eta gaude, esaten da bezala, orduak eta dana prestatzen, eta, ondarru egingo dugu, zoratu horrek, gazte bukaera, espero dugu euririk ez egitea, ze asko gauza kanpoan nahi dugu grabatu, eta, plan B egin beharko dugu ez, badazpadan, baina, ze horrelako gauzetan badakizu eguraldia oso garrantzitsua izaten dela. Bai, den aldatu dezake ez. Bai, eta omenaldia bertan da, eta nahi dugu aprobetxatu horrazte bukaeran. Bai, ze, omenaldian, barruan, behiko zinin eta kanpoan, grabatuko dugu, baina gero beste gauza asko daukagu, ja barruan izan behar direnak, nik barruan buruan daukat, eta beraiekin hitz egin da, kanpoan izan behar direla, batez ere kanposantuan, eta leku batzuk aproposak zirenak ekairentzat eta bere gurasoentzat. Orduan hori garrantzitsua da bai. Ekitaldiarekin batera omenaldi bat izango da pelikula. Bai, omenaldia izango da abia puntu bat, berez, aldarrikatzeko, transexualitatea, transgeneroaren, da beraiek pasatzen duten gauza, aldarrikatzeko eta batez ere omenaldia egiteko ekairi. Orduan, espero dugu dana ondo ateratzea eta ea zelan jaten den. Kontatuko dizut. Behintzat dena prest, zuzenean errodajearekin jartzeko. Hori da. Eta hau ia pixka bat alde batera utzita, beste gauza daukagu komentatzeko. Esan dugu, bai. Ze goia pasatu dira, 33 urte, goia pasatu dira, eta izan ziren larun batean. Jendeak, gutxi gora bera, Andreu Buenafuente eta Silvia Abril, beraiek bikotea dira eta oso komikoak dira, eta nik uste dut umore puntutik bentsat beraiek oso onak direla, argiak dira eta bere bilen artean daukate oso konplizitatean handia. Orduan, zein egira bazi zuen, egon zen oso banatuta, ze lehena beti izaten zen zuzendaria eta filmea normalean, dana bardina izaten zen. Baina aspaldian hasi dira zuzendaria bat eta filmea beste bat irabazten. Eta nik hori normala ikusten dut, ez dauka zer ikusirik igual zuzendaria izan alda hori lana oso ondo egin duena, baina pelikula igual, gehiago gustatzea beste bat, Bai. Eta hemen kasuan adibidez, Campeones izan da pelikula bezala irabazi duena, pelikula. Eta El Reino adibidez, eraman duan beste sari, Antonio de la Torre, zuzendaria Sorogoien, gidoia bebai, montaketa, sari potenteak El Reinok egia zan irabazi duan beste, Luis Tahara bigarren aktorea bezala. Campeonesen kasuan pelikula irabazi du, gero musika Koke Maiak egin duena, berak irabazi du, eta gero bebai Jesus Vidal aktore berria bezala, berak solta zuen espitxa esan zuena, supervirala egin da, egia esan zuen gauzak eta batez beha maieran iritsi zitzaidan, Bai, unkigarria. Unkigarria, ezta? Bai, oso polita. Eta horre gauzak ematen dute pixka bat bizitza, erlako jaialdi Sevillan egin zen, Sevillan. Lekuz aldatu da, normalean beti Madrilen, Bartzelonan ere egin zuten baten ez daki, baina beti normalean Madrilen izaten da. Da, pixka bat emoten dio, pixka bat punto ezberdina, eta ia tortzen diren hona ere, bai, Auskalo, inoizak jakiten. Bilbora MTV joan zen, orduan inoizak jakiten, Igual? Nafarroan zinema gero eta... Hori da, zinema gero eta... Daukagu estreinaldi bat, zuzendari... Goietan, Nafarro aldetik zuzendari batek saria eraman zuen, dakiguna bezala sari asko dago eramaten Raúl de la Fuente, Animozioko Un día más con vida arekin.
Orduan ni pentsatzen dut naparrak gero eta, euskalduna naparrak eta Euskal Herri guztia dagoela hor pixka bat, Bai, pasaden urtean ere handia izan zen, kalidadea dago. Bai, ezta? Bueno, niri hori posten nago, eta gero eta gehiago egon behar da, ezta? Errementari ere egon zen. Bai, errementari bai egon zen hori da, bai. Gauza asko daude eta apurka espero dugu gero eta gehiago egotea, ez? Gero egon zen abesten Amaia, amengoa dela bai, abesten egon zen, bai hitz egin dute asko ez, beragatik, egon zen soinuaren akats bat eta beran naturaltasuna eta jendea gauza asko hitz egiten dute berari buruz, ez? Baina, han egon zen bera, hala ero nola bai handabil, ez? Zandan bezala. Eta gero Rosalia bai atera zen, abesten, oso ezberdin, me quedo contigo txungitu zen abesti bat, jende hoitzuta dago beti beste rollo batean abesten bera, ez? Eta hor, demostratu zuen gauza asko egin alduela, ez? Bai, ezta? Bai, nahizko... Leku, orain dela gutxi Txinan egon naiz, eta Txinan Rosalia entzuten da bai. Behitu? Eta Txinan entzutea da oso arraroa, oso arraroa, eta... Entzun da neukan, arrakaste izaten ari zuela Ameriketatik, eta Txinan bai, ez que Txinan ikusi nuen ez, hemen ere bai entzuten da, ez gelitu nintzen, harrituta. Hor, bai, bizartea oso desberdina, Bai, horregatik, eta malamente, esan nuen ostra, txinoak ulertzen dute hau ala, eta han dago, bai, mundu guztian dabil hau, Bai, zerbait izango du, ez? Ez dakiz gertatzen da, baina, ondo mugituko dute bai egia esan, baina bere bai, ez, zerbait dauka jenderi, ez? Gustatu zaiona, ero txoka, ero horik ezak zer dan, baina bentsat hor dabil. Eta demostratu zuen, kanta zuenean Me quedo contigo horekin, daukala ez bakarrik gauza bat, baizik eta alduela egin abesti ezberdinak, eta ondo. Bai, almen asko ditu, bai. Bueno, eta goiak pasatu dira, eta Berlinale hasi da oraintxe. 79. urtea Berlinale, eta hor, sail ofizialean Isabel Coixet egongo da, sail ofizialean egotea Berlinalean, oso ona da, Elisa eta Marcelarekin, lehenengoko ezkontza ofiziala homosexuala izan zen Elisa eta Marcelana, eta hori eramaten du filma, eta orduan bera egongo da hor, sail ofizialean. Gero lehendakari bezala dago Juliette Binoche, eta esaten dute sail ofizialean 151 zuzendariak neskak direla. 151, Berlinale hasi da bizka bat txipaldatzen, beste danak aldatzen azten diren bai, eta hori oso ondo iristen zait. Eta gero, sail ofizialean daude betiko asko bai, da François oso ondo bai dago, Sidney Pollacken Aretha Franklina egin zuten dokumentala berriztu dute eta bai aterako dute hor. Eta, Netflix, Isabel Coixeten pelikula, Netflixek ekoizpena egin du, eta orduan Berlinalek, badakizu Cannes eta egon zena Kreston naztea Netflixekin, Berlinale egin du pixka bat puntu erdian gelditu da, esan dio, egongo zara sail ofizialean, baina pantai handitan ezainatu behar duzu lehen. Eta hori da, erdian gelditzea ondo izten zait, ez? Plataforma, streamingeko plataforma gaur egun dira... Errealidadearen parte garrantzitsu bat, bai. Eta Berlinalek esan dio, zu egongo zara hemen, baina pantai handian ezainatu behar duzu, niri ondo izten zait. Hori da gauza bat, bentsat, erdian gelditzea. Ez zuretzat, ez bestentzat, Cannesek adibidez esan zuen, Netflix fuera. Hemen ez da sartzen. Orduan, klaro, ez? Bai, hor aukera eman dute bintzat, ez? Hori esaten gozela, ikusten dugu, gero eta gehiago dela jende guztia dabil. Plataforma, streamingeko plataforma guztiekin, han beste daude, ez bakarrik Netflix, HBO, pila bat daude, eta Netflix badakigu indar handia daukala. Eta hori ondo iristen zait, pandai handiak ez dira desagertu behar, telebista eta zinea biak aldabatera bizi dira, bizi izan dira orain arte, eta aldatzen duaz gauzak, eta joan behar gara, ez? Hori da, eta bestelaz, lehen soinuri gabeko pelikulak egiten ziren, azkenean hori denbora aldatzen doa, ez? Eta egokitu beharra da. Bai, hori da, egokitu egin behar da, eta nik uste dut Berlinale hor egondala oso, ez da jendeak zepentsako duen, baina nik uste dut hor bentsat harrapatu dutela puntu bat, bien artean, egin aldutena zerbait.
Orduan, Catherine Deneuve bai joango da, eta egongo gara pixka bat, 7tik 17ra, aber segertatzen den Berlinalen, ez? Eta biliko gara ikusten. Eta, orain guazen hitz egitera, ezainaldiak hanbeste daude bai, esaten dizuna bezala hain gauza asko daukagun hitz egiteko. Hori ona da. Hori ona da, ezta? Estrainaldiak daukagu gainera pixka bat popurri. Eta hasiko gara Maria Reina de Escocia, nahi baduzu ikusiko dugu, trailerra. María Estuardo es condenada a muerte por orden de nuestra soberana Isabel, reina de Inglaterra. ¿Cómo hemos llegado a esto? Hay noticias. El rey Francisco está muerto. Vuestra prima ha regresado para reinar en Escocia. Ella es formidable, mi señora. ¿Con que viene preparada para la guerra? No. Puede que comande ejércitos, pero decidle a mi prima que rezamos por la paz. Espero que podamos conocernos en persona y que convengamos nuestro destino. Debéis afrontar la verdad, mi señora. Ella tiene derecho a vuestro trono. ¿Queréis que deponga a mi hermana monarca? O estalla la guerra allí, o estalla aquí. Nuestras tierras están sufriendo un azote. Una mujer con corona. ¿Qué dice su hermano? Su lealtad estará con nosotros. No hay hambre de guerra. Pues abrámosles el apetito. Cuán crueles son los hombres. Lo único que he pretendido ha sido unificar este reino. Pero intentan usurpar mi corona. Un asesino, un traidor y una reina. Pero yo seré la mujer que ella no es. Traemos a este mundo un heredero de Escocia y de Inglaterra. Nadie puede saber de este encuentro. Si habláis de ello con alguien, lo negaré. Sed la madrina de mi hijo. Sed mi hermana. María es nuestra enemiga. No queremos postrarnos ante ella como nos postramos ante vos. No reuniréis un ejército. Muchas veces negasteis que pudiera hacer lo que acabé haciendo. No os dejéis manipular. Vuestro corazón es más grande que el de los hombres que os aconsejan. Cuidaos de vuestras palabras. No acepto reprimendas de mis inferiores. ¿Vuestro inferior? Si me matáis, matáis a vuestra hermana. Matáis a vuestra reina. ¿Cómo hemos llegado a esto? Hau Maria Reina de Escocia, Josie Rock, inglesa da pelikula, eta zuzendaria antzerkiak egiten izan ditu beti antzerkiak, eta orduan igarten da filmean daukala zuzendaria dela antzerkikoa, ez? Igarten da asko. Daude aktore oso potente bi. Saoirse Ronan, leku guztietan agertzen da orain, egin duena Lady Bird, eta Margot Robbie, agertzen da oso makillauta, ez duena ematen, bera da oso polita, oso, ez? Kriston guapa da, eta hor agertzen da Isabel erreginana egiten, eta ez du ematen bera ere, da, basari. Da orduan, Saoirse Ronak egiten du Maria Estuardona, beretan pasatakoa da, eta biak lehengusinak, Isabel eta Maria, beraien etzaiak bezala, baina lehengusinak ondo eramaten dira, admirazioa beraien artean, baina bata besteari kendu nahi, ez? Tronoa, Eskozia, inglesa, ez? Biak nahi erreginak izan bertan, eta hor ikusten dira, politika, gerrak, eta beraien arteko, ez? Borrokak. Eta, dakigun bezala, Maria Estuardo hil egin zuten, eta bera lehengusina izan zen, esan zuena hiltzeko, orduan... Spoilerrak, baina historia da. Historia da, ez? Dakigun bezala, jendea joan behar da, historia ikustera, pelikula hau ikustera, baina badaki ez dela izango amaiera polita daukana, ez? Orduan, Maria Estuardon eta Reina Isabel, erregina Isabelan, beraien arteko harremana, eta, jendeak, batzuk ez dute jakingo egia esan, ez? Zuk esan duzun bezala, spoilerra, segun zelan eramanda dagoen pelikulan,
Ez dakigu ikusiko baden, edo espaden ikusiko, baina dakiguna da besteare, Isabel izan zela, ez, agindu zuena bere lehengusina hiltzeko, ez? Eta dekapitatzen, orduan 1500 pikuko urtean, buruak entzen zioten segituan, hor, ez dakit, bai, biopik bat da, 16. mendekoa, eta ez dute pini horrelako ondo filma hau, esaten dute pixka bat muntaketa daukala, muntaketa oso txarra daukala esaten dute, beraiek daudela honen, beraiek aktoreak, eta baina esaten dute dalago pixka bat gehiago eskatzen zuten, solako historio, filme bat, eta neskak protagonistak eta oso indarrazko, baina neskak protagonistak eta indarrazkokoak, baina mutilez, josita eta igarten da horre garaian mutilak, zelako indarra eta dana beraiek manejatzen zuten, naiz eta beraiek egon horre, erregina bezala. Hori ikusten dela edo hori kritikatu egin dela? Hori ikusten da, nahiz eta esan protagonistak neskak beraiek eta indarra, eta batez ere Maria Estuardo hau bera da protagonista, ezagu dute, berarekin fijatzen gara, beraien artean, ez dakit daukaten estena bat bakarrik bien artean, eta ikusten dena asko da hor gertatzen zena, mutiak zelan, ez dut esaten hori kritikatzen dutena, baizik eta hor garaian hori pasatzen zela, mutien artean, mutiak agintzen zutenela eta beraiek marioneta bezala, zelan erabiltzen zuten bebai, naiz eta erreginak eta naiz eta saiatu beraiek epintzen, zelako indarra ukin zuten, eta hori dana hori ikusten da bebai. Ze hori kontatu digute, sasoian horrela zela, neskak eta horregunean, gaur badaukagu zaila, imagina hor, umea ez baduzu ukitzen, hor bakarrik erreginak eta behar zuten handrak, umea, heredero bat eukitzeko, esaten zan bezala, Eta bestelan ez dute baliozetako. Eta gainera, Reina Isabel deitzen zuten, la reina virgen, horrela, deitzen zioten. Zelako eskondu inoiz bez, eta orduan hori bai kritikatu egiten zuten. Hau dana ikusten da pelikulan, baina esaten dute montaketarekin ez dutela, martxa ez daukala ondo, galdu egiten duela pixka bat, Orduan, ikusi marko da, jakiteko, egia bada, ero ez, baina hori zaten dute, beraiek ondo daude, historioa gehiago merezi zuela, montaketan igual pixka bat galdu egiten dela, galdu egiten dela. Baina, hor dago aukera, Maria Estuardo ezagutzeko, pelikula asko daude egia esan haue biei buruz, batez ere la reina Elizabeth, la reina Isabel, eta los Tudor, eta mila gauza daude, hauei buruz, baina honek aktore biak, biak batera egia esan bastante potenteak, Eta, aldatzeko pixka bat estiloa, joango gara The Prodigyra, estatu batuetan, eta hemen da ume bat indar maltzurra daukana ematen duena barruan, ama dago, ezin duela, ez dakiz zer egin, ze, klaro, bere umea da, eta bere umea azten da pentsaten zerbait barruan daukala, eta poseiuta eta bezala dagoela, eta orduan beldurrezkoa hori The Prodigy nahi baduzu ikusiko dugu, trailerra. Observa el ojo plateado de la varilla. Cada vez que oscila, imaginaremos que desenredamos un trozo de cuerda, poco a poco. Y ahora imaginemos que esa cuerda es el tiempo, desenredándose minuto a minuto, segundo a segundo, corriendo hacia atrás. El tiempo se desvanece. Volvemos atrás en tu vida. Volvemos al día en que naciste. Vuelve a la época anterior a este cuerpo. Ya no estoy hablando con Miles. Estoy hablando con la persona que se ha instalado dentro de su cuerpo. Dime si puedes oír mi voz.
Miles, ¿qué te ocurre? Mamá, tengo miedo. Ven aquí, cielo. Ven aquí. Beldurra ematen du, ezta? Bai. Beldurra ematen du, ezke honek... Gainera, normalean nazaten duzunean ume bat, eta honek poseiduta eta gauza arraroak egiten, eta ez? Bai, azkenean umeak direla hori ez, aulak ez baina inozentzia... Claro, esaten duzu, ostra, honek zer egin aldu, ez? Ama da Orange, hau ez telesaia egin duena Orange is the New Black, horko Taylor Swift horren berak egiten du amana, ez? Eta orduan umea ama sartu beharko da hor zer dagoen hor barruan, pixka bat pasaura atzera joan beharko dira ezautzeko hori ez nondi datorren eta beldurrezkoa eta bueno, oso zaila amarentzat. Ze bere umea da, ez? Berez, naiz eta hor barruan behar bada zerbait maltzurra uki, eta zer egiten duzu, ez? Da orduan, hor daukagu oso ezberdina, ez? Pizka bat beldurra nahi baduzu pasa eta, ez? Da tentsioa eta, ez? Eta ez usteak hartu, hemen daukagu aukera, Eta gero hemendi pasatzen gara komedia, en plan light, esan damos, horrelakoak bai egon behar dira, Jefa por accidente. Hemen J-Lo, Jennifer Lopez dago, aktorea bezala, eta nik uste du dagoela, ez aktorea bezala baizik, eta produkzioan, eta dirua pintzen, bai, hemen dago. Bera, protagonista, esaten den bezala, dago. Eta, bueno, iristen zait, ondo dago parte batetik, ze bera supermerkatu batean dago lanean, ez dago nagusia bezala, ze bera erikustatuko litzaioke nagusia izatea, baina, bueno, nahiko luke, baina ez dauka unibertsitateko karrera eginda, eta orduan hartzen dute bat, kanpoko bat, karrera daukana, eta orduan bera beste leku batean, azten da lanean nagusi bezala bera, kurrikulunean pizka bat aldatuta gauza batzuk, eta orduan horregatik da, jefa por accidente, demostratzen du bera hainbeste urte ondala hor, eta berak ezagutzen duela inopaino gehiago, baina zer egiten duen ez du, ikasketak edukitzea, titulitis, hori, askotan, eta hau titulitis hartzen dena da, entxufatu bat, ez duena balio ezertarako, baina daukana bere paperatxoa esaten diona, eta horri buruz hitz egiten du pixka bat, ez? Hor hemen egon leike ez da baira kristona, batzuk izango dute gauza bat, bezatzu beste bat, ez? Egia esan, ez dakit zuzer pentsatzen duzun, hanei kasuari buruz, ez? Jende asko nik uste dut balio dutena asko eta igual urte asko dara matzatenak, esperientzia asko daukatenak, igual lanean, ez? Denak gehitzen du, ez? Bai. Esperientzia ikasketak, baina azkenean dira pertsonak, balio dute edo ez edo. Pizka bat banandu egin behar da eta ikusi behar da bakoitza, ez? Zenbat lekutan gertatzen da enpresetan igual bere semea jartzen dute, titulua dauka eta bere semea, eta ez du balio ez dago, ez daki ez zebez, gero beste bat barruan, beste urte daramana, eta berak eramango zuena enpresa hobeto, baina, klaro, igual ez dauka hori titulua, baina beste urte darama horren enpresan, eta ez dute, itezin inoiz altza, ez? Gora. Horrelako gauza gertatzen dira bizitza realen, eta bueno, hemen komedia bezala, baina bueno, Jennifer Lopezek ekartzen digu bera, ez? Berari gertatzen zaiona hor pelikulan, ez? Zelan, egin behar duen guzurrak esan. Hori bizitza realean gertatzen da batzuk guzurrak esaten dute, ez? Lortzeko. Askotan guzurrak batzuk esan behar dira lortzeko gauzak, eta ez? Ematen du, zema bidar neskak, orain dela urteak eta urteak, idazleak eta zenba bidar guzurrak esan behar izan zuten, ez? Pseudonimoa mutil bezala jantzi, eta gaur egun ere horrelako gauza gertatzen dira, geroteak itxiago, baina oraindik daude lurralde askotan guzurrak esan behar dutenak, ez? Eta hemen komedia bezala daukagu hau, nahi baduzu guazen ikustera ber, trailerra. Todos los directivos tienen titulación universitaria. Lo único que te detiene eres tú. Ojalá se valorara la experiencia tanto como tener títulos. Que los jodan. Te ha llamado una mujer.
por una entrevista de trabajo. Ay, madre, ¿Franklin and Clark? Tiene un currículo interesante, Escuela de Negocios Wharton. Perdone, ¿qué? Y por supuesto, no te pierdas su página de Facebook. ¿Mi página de Facebook? ¿Obama? Te he dado una nueva identidad. Querías impresionar y te he inflado el currículo un huevo. La mentira te ha abierto las puertas, pero tú has conseguido el trabajo, cariño. ¿Quién es la mejor? Va. ¿Quién es la mejor? ¿Soy la mejor? Lo eres la mejor. ¡Espabila, vamos! ¿No es fácil conseguir trabajo a tu edad? Mírame. Vale. Cámbiate de ropa ya. Pareces la señora Dogfire. ¡Hala! ¿Este es mi despacho? ¿Te han dado un piso? ¿Y tarjetas de crédito? Esto ya me lo quedo yo. Ni se te ocurra. Y me llevo los posavasos. No, Vas a decir la verdad, ¿no? Puedo hacerlo. Esa es Maya Vargas. Estas son mis amigas de... Norton. Wharton. Estuvimos juntas en UNICEF. Salvamos ballenas. No confundas ese rollo de Facebook con quien eres en realidad. Te admiro muchísimo. Quiero ser como tú de mayor. ¡Sorpresa! Siempre has sido buena. Tú eres la única que lo duda. Buscamos un nuevo distribuidor chino y la única persona de la empresa que habla mandarín eres... ¿Yo? Tengo una idea. El veterinario de mi gato habla mandarín. Sería un placer organizarle una visita. Primero cerremos el contrato. Me encanta. Bueno, eta orain pasatuko gara Lego bigarrena dator Lego, umeak eta ikusteko, umeentzako bai ikusteko aukera daukagula Lego bi, lehenengoa eukizuen arrakasta, eta hemen dator bigarrena, hemen animazioa Lego, jende guztiak ezagutzen duen muñekitoak dira, eta Magmas estiloa dauka, honek pelikulak, eta alienigena martziano batzuk agertzen dira ume txikien ahotsakin, eta baitzen dute bost Lego, bat dela protagonistaren neska laguna, eta bera erreskatatzeko joan behar da, eta hor Batman ere bai dago Legon, eta orduan, dana pixka bat akzio askokoa, eta barre egiteko, eta ondo pasatzeko. Eta, bera protagonista da oso alaia, esaten duena, dana zoragarria da, eta beti bere iristen zaio dana oso zoragarria dela, nahiz eta horreka martzianoak etorri dana apurtzera eta honek baitzera, eta daukagu aukera ondo pasatzeko, hau da ondo pasatzeko, eta Lego muñekitoarekin, animazioa ikusteko, guazen ikustera nahi baduzu. Hace un siglo de los terribles acontecimientos del Taco Martes. Nuestras vidas se sumieron en el caos. Esta nueva vida nos ha curtido y endurecido a todos. 2 cafés, por favor. Uno solo y el otro con un pelín de leche y 25 azucarillos. Bueno, nos ha curtido a casi todos. I wake up in the morning, wide awake. ¡Buenos días! For the day. ¡Hola, cyborgs! What a morning. ¡Buenos días, ratitas de alcantarilla! Emmet, tienes que dejar de fingir que todo es fabuloso. No lo es. Vale, ok. Y por eso he cultivado un lado súper duro que impone muchísimo. ¡Mira, mira! ¡Una estrella fugaz! ¡Pide un deseo! Oh, no. ¿Y ahora qué? ¿De qué va esto? No lo sé, pero ese beat es muy cool. ¡Oli! ¡Corre! ¡Conoce nuestros movimientos! ¡Qué raro, ¿no? ¡Emmet! ¿Qué? Traed ante mí a vuestro líder más fiero. Este es el especial. ¿Ese? ¿Un fiero guerrero? Bueno, técnicamente la parte guerrera ha sido obra mía, pero... Así que te has enfrentado a un maestro constructor como a una killer y ese inútil es el líder. Él, bueno... ¡Lucy! ¡Emmet! Agárrate a tu tiesto, Planty. ¡Vamos!
a salvar a Lucy y a todos los demás que han sido capturados. Contemplad la galaxia hermana. Nada de boalas, no le deis la satisfacción de decirle boala. ¡Eso es peor! ¡Callaos! Eta bueno, orain goazen estreinaaldia, lehen komentatu dizudan bezala, hau zuzendaria naparra da, Joaquin Calderón, eta Basque Selfie deitzen da filma, eta Korrontzi, Agus Barandiaran musika eta dantza euskalduna eraman duena leku guztietara, horri buruz da, dokumental faltsua deitzen dana bezala da, zer gertatu zitzaion berari, eta orduan bere baserria nahi zuten apurtu errepide handi bat egiteko. Eta bere baserria 1540 urtekoa, eta orduan, horrei buruz da pixka bat, fikzionatuta, faltso dokumentala fikzionatuta dago. Hemen agertzen dira Itziar Aizpurua, Itziar Ituño, Candido Uranga, Aizpea Guenagabe bai agertzen da, aktore onak agertzen dira asko, eta dauka punto melankolikoa, hori puntua, bereien musika, esango dugu, Durangoko azokan egon ziren diskarekin, hemen agertzen da musikarekin, baina, ez dakit, iristen zai guretzat bentsat polita ikusteko. Zu egon baino egon dira pelikula aurkezten. Sandra Iraizoz etorri da ere parte hartzen duela pelikulan. Bai? Begira. Egon zaret orduan hitz egiten, ez? Bai, hori gaur estreinatuko delari buruz. Zinemiran egon zen bai, Donostiko jaialdien Zinemiran egon zen bai. Eta ez dakit, baina badaukate gogoa ikusteko, ze nik ez nuen euki aukera Donostin ikusteko, eta hombre, euskaldun filme bat dagoenean beti eman behar zaio, Eta gainera iristen zait gai bat oso polita, ezta? Bai, interesgar, polita. Bai, polita da, eta gainera eraman dutenera, dokumentala ematen, baina historio bat eramaten eta gainera bera Korrontzikoa protagonista bezala, ez bakarrik dokumental bezala testigantzak esaten baizik eta doa bizitzen eta fikzionatuta, ez bezala, baina benetan gertatu zaion gauza bat, ez? Orduan nire zentzat originala ere, bai, ez da? Bai, eraman da dagoenera, oso... Tradizioarekin dagoen joko hori, ez? Karo, eta grabatu dute Nafarroan leku askotan, eta bai Getxon, eta leku askotan egon dira, grabatzen, egia zen. Orduan, nahi baduzu ikusiko dugu trailerra. Kriston gatazka igual. Antza, errepidia badao, bai zabaldu nahi dabe. Yo conozco al dueño de este caserío, Agus Barandiaran, el de Korrontzi, ¿te suena? ¿El mismo? El músico, sí. ¿Tú crees que podemos tener esperanza después de todo lo que ha pasado, de todo lo que han sufrido mis padres y todavía el caserío, que si la amenaza, que lo van a tirar, que lo van a tirar? ¿Cuánto tiempo está pasando y estamos igual que antes? Toda la familia hemos luchado por eso y nadie está ayudando para nada. El origen de tu casa está aquí dentro. La baserría da Dana, de Cota de Dana. Este caserío es una choza. Son 500 años, ¿sabes? Son 500 años de nuestra familia ahí. ¿Hay posibilidades de que no tiren el caserío? Hay que acelerar el asunto del caserío, para empezar a demoler cuanto antes. Es que yo soy músico. Soy músico, toco el acordeón, toco la triquitilla. En este momento no te puedo decir que sí. Ostras, gogorra izen behar da, Al final me siento solo. Polita ematen duzta? Bai. Jendeak badaki nahi badu ikusi, oraingoan dauka. Ze horrelako pelikulak jendeak jakin behar du ez pagarela joaten ikustera
harin desagertzen dira zinetik, ikusten badute da, eta segituen etortzen da superprodukzio bat hor, eta pum, da kentzen dio lekua, orduan. Jendea jakin behar du lehenengokotik joan behar garela ikustera, ze bestela kendu egiten dute, segituan. Lehendabiziko asteburuak Garrantzi handia dauka, horregatik. Eta bueno, eta hau, esaten dizuen bezala, estreinaldi asko daude. Eta hemen digoaz, High Life-era, High Life, Claire Danes zuzendaria de kulto deitzen diotena, bueno, frantzesa. Hemen agertzen da Juliette Binoche, Juliette Binoche horrelako pelikuletan agertzen da. Pizkat direnean intelektualak, gero puntu hori, Juliette Binoche nik uste dut dagoela aspaldian, danetan. Eta agertzen da Robert Pattinson bebai, Crepusculokoa. Horre bebaia, ez, saiatzen da bebai. Pelikula zientzia fikzion, ero pizka bat edalakoak direnean bebai, ez, askotan agertzen da, ezta. Hemen, nabe espazial batean, pizka bat esperimento bat bezala joan dira nabe espazial batean bakartasunagatik hitz egiten du bai. Nahiz eta zientzia fikzioa izan, ez zientzia fikzioa superprodukzioa, baizik eta zientzia fikzioa low cost esaten da bezala, ez? Eta humanitatea gehiago, ez, hitz egiten duen orduan. Reprodukzioan asistida esaten da bezala, Robert Pattinson bidaltzen dute nabe batean, ez bakarri berari, beste batzuekin, baina pelikulan ikusten dugu bera ume batekin, ez, denbora guztian, batez ere. Gero joaten gara deskubritzen zelan gertatu den hori, eta Juliette Binoche agertzen da bai hor, medikua, ez, bera hor esperimentoan, ez, parte hartzen duela bezala, eta hor ikusten dugu, ez, baina batez ere hitz egiten du Robert Pattinson hor goian zulo beltz batera, agujero negro zulo beltza galaxia batera bidaltzen dutena behan, konbikto batzuk, esaten da bezala, venga, zu aita izango zara han, esperimento bat bezala, esaten da bezala, eta da pizka bat arraroa gaia, esan. Gaia da oso arraroa, baina gero hitz egiten du gauzak pertsonagatik, baina espazioa eta ingurumena, eta bebai aita esateko, ez? Gai unibertsalak, baina zientzia fikzioaz naztatuta. Eta orduan, egon zen zinemaldian, eta zinemaldian pizka bat kritikatu zuten zelako zientzia fikziokoa. Orduan, klaro, zitxe zen bai egon zen. Da jendea badakizu, esaten zu, ez horrelako gaia bada ez da egon behar hemen, egon behar da bere, ez? Bere beste jaialdi batzutan. Eta hor egon zen pizka bat kritikak eta gauza asko egon ziren ze jendeak esaten du ez, fantastikoak eta horrek badaude jaialdiak, ez? Orduan hor egon behar dira eta zinemaldian, egia esan, beti gertatuko dira horrelako eztabaidak ze lekua zaude kentzen beste bateri eta orduan, ez? Baina, ez nekien zinemaldia zegoela zentratuta gai... Zinemaldia ez dauka gai bat, aldu epini nahi duena. Orduan, ez, nik hori uste dut, aldu epini nahi duena. Orduan, nik ulertzen du bai batzuk esatea, hau pintzen baduzu, honek badaukate aukera zitxez eta zine fantastikoko lekutan egoteko, ez? Baina, horre da, ez da bai da, beti sortuko da zerbaiten ez da bai da, solako gauzekin. Egia esan, ez dagoela zentratuta gai batean, ez da, izan behar da horrelakoa, LGTBI bada, LGTBI ez dakize bada, ez dakize bada. Osak ez, mila gauza sartu alditu, ez? Zinemaldiak, gai guztiak, nahi dituenak, egia esan. Anitzagoa, beratxagoa, ez? Bai, baina horre egon zen ez da bai da. Batez ere fantastikoa, zientzia fikzioa zelako, eta horrek zeukalako bere jaialdiak. Nahi baduzu ikusiko dugu, ikusteko zelako atmosfera daukan, a ber. Desde que dejamos el sistema solar, no hemos recibido ninguna comunicación. No voy a rendirme. Casi todos seguíamos vivos. Éramos escoria, basura. Desechos que no tenían sitio en el sistema, hasta que alguien tuvo la brillante idea de reciclarnos y servir a la ciencia. ¿Por qué sigue recogiendo su esperma? Nunca tendré hijos. Algún día.
Sé que me veis como una bruja. Parece tu nueva religión. ¡A la mierda tu misión de engendrar niños! Empezamos con las maniobras de deceleración para que la nave se acercara a un agujero negro. Ese es el objetivo principal de nuestra misión. Comprobar si es posible extraer energía de un agujero negro en rotación. ¡Estás enfermo! ¿Me parezco a mi madre? Eres especial. Eta bueno, eta orain, joango gara berriro Frantzira, baina orain da La clase de piano. Nahi baduzu lehen ikusiko dugu trailerra, eta oraintxe komentatuko dugu, La clase de piano. Estas manos son lo más valioso que tienes. Ellas te permitirán crear aquello para lo que naciste. Música. Soy director del Conservatorio Nacional Superior de Música de París. Pocas veces he escuchado a alguien tocar como tú. ¿Qué quiere de mí? Ven a verme al conservatorio. Podremos hablar con calma. El concurso internacional de piano tendrá lugar en unos meses. Este año, dadas las circunstancias, la elección es clave. Ya hace 3 años que ningún alumno nuestro se lleva el premio. Mañana, en el gran auditorio a las 6 en punto. Siéntese. Asistirás a clases de la Condesa. La Condesa es la mejor. Do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol. Es una gran oportunidad. ¿Ahora toques el piano, Matt? No participaré en el concurso, ¿vale? ¿Te han elegido a ti? Sí, es una mierda. ¿Estás de coña? Todos los grandes han empezado por ese premio. Aquí está tu nueva aula. ¿Qué pone aquí? Mezzo forte, Sí. diminuendo y piano a tempo. ¿Y a qué te suena eso? ¿A cápsulas de café? El concurso se celebrará en poco más de 4 meses. Por favor, Mathieu, haz un esfuerzo. Ponte a trabajar. ¡Corre! ¡Corre, tíos! ¡Corre! La música es lo más preciado de su vida. Creo que eso es lo que nos une a todos. Tocas porque no puedes hacer otra cosa. Tocas porque es vital. Llevas la música dentro, Mathieu. Bueno, hau, frantzetik bebai dator, esan dugun bezala, hau mutil txiki bat pianoaz oso ona, ez? Kriston ikusi dugun bezala zelako ondo jotzen duen pianoa eta hori dana, eta lapurketa bategatik kartzelan sartzen dute, mutiltxoa, eta bat fijatzen oso ona dela pianoan, eta orduan esaten dio, bueno, libratzeko eta egin behar duzu kontserbatorioan egon, klaseak ematen, eta ezakiz eta hor azten da, pixka bat pianoa gero eta gehiago ikasten, eta gero dago Christine Thomas La Condesa deitzen dana, hori berak irakutsi behar diola berari pianoa jotzen hobeto, eta da, betiko honek izaten diren pelikula bezala, zelan irakaslea da gogorrekia, eta bera gero eta hobeagoa, eta aurkeztu behar dela txapelketa batean, eta honek izaten direnak pixka bat bere burua ikusteko zelan hobetzen doan, eta ia lortzen duen bere ametsa, kriston piano jole handia izatea, eta baina hor ikusten da hor pelikula, niri gustatzen zait horrelako pelikulak, musikazko gustatzen zaidalako, eta gero bebai delako superazioa, gainditzeko, eta venga, aber lortzen duen, eta beti irakasle pixka bat gogorregi bat, ero batzutan gaiztoa, hemen kasuan pixka bat naztatzen da hori, eta horri buruz daukagu, gai bat askotan ikusten duguna, musikaldetik, bai abeslariak, ero bai dantzariak, eta hemen kasuan, pianista, La clase de piano. Eta amaitzeko, Estatu Batuetara joango gara, White Boy Rick, ikustera, benetan gertatutakoa da, 80. hamarkadan, Detroit, eta hau benetan gertatu zen, eta oso gogorra da gaia, esan zeu. Hemen dago Matthew McConaughey,
da berak egiten du aitarena, eta bere semea FBI-n informadorea zen, gazte, da gero sartu zen trafikatzen drogan, oso gazte, bera izan da, eta maitzen du kadena kartzelan, betirako sartzen dute kartzelan, eta benetan gertatutako historio bat, eta zelan bere gurasoak eta utzi zuten alde batera, semea. Orduan, da, gai oso gogorra ikusten da, kriston subidan dagoenean altzatutan, trafikatzen droga, dirua, bestia ez da baina ikusten dira alde guztiak hemen, ez? Da, 80. hamarkadako bizitza Ameriketan, Estatu Batuetan, Detroit, eta guazen ikustera nahi baduzu, trailerra. ¿Por qué sigues aquí, papá? En Detroit. Hijo, un león no abandona el Serengeti. Además, presiento que va a ser nuestro año. ¿Sabes que eres el peor padre del mundo? No dejaré que destroces tu vida. Aquí no quiero drogas. ¡Papá! Todo va bien. Bien, nada. Tú estás bien, mamá está bien. Down, estás bien. ¿Vas a dejar que te hable así? Papá, entra en casa, joder. Ray, no te metas. Ponte algo encima, ¿quieres? Vamos a por un helado. Sabéis quién es mi padre, ¿no? Sabéis lo que vende. Sí, al pringao le conozco. ¿Cómo te llamas? Rick. Vale, White Boy Rick. Tienes huevos para entrar como lo has hecho. Pásate por el skate and roll alguna vez, pero no así. Tienes pinta de atracador. Eres bueno, Rick. Si quieres mover coca, ven a verme. Si mi padre me pilla esto, me parte la cara. Pues procura que no te pille. Repártela en papelinas de A10. Reúna a unos colegas y pásala. Pronto la gente sabrá que vas de legal. ¡Es Ricky! ¡Es blanco! Te meterás hasta el cuello y no te dejarán salir. Si hablas, lo sabré. 3,800. Pesaste al nacer. Te miré a los ojos, supe que serías más grande que yo. Que tu vida sería más grande que la mía. Mira esto, papá. Mira cómo vivimos. Apuntemos más alto. Conozco a los jugadores. Conozco el juego. Venga, papá. Puedo hacerlo. O podemos hacerlo. Arreglar nuestras vidas y volver a ser una familia. ¿Cómo lo ves? Pregúntatelo. ¿Creerías que un crío de 15 años trabajó para el gobierno federal? Pues lo hizo. ¡Oh, mierda! Tío. ¿Qué? ¿Vais armados? Ematen du, ezta? Ematen du kaineroa. Gaia benetan gertatutakoa da eta bueno, itxura ona dauka honek pelikulak egia esan. Jo, bueno, dana pinpan, apurka dana komentatu dugu, eta ikusten duzu bezala, aukera dago ezberdinak, oso, Eta asko, baina... Da zein iritsi zaizu pixka bat, badak ezin izango duzun. Iak hartzen dudan, ez dakite, Basque selfie. Bai. Hombre, gatez bere esaten dut, bueno, gutxi gara bera, zuzendaria amengoa delako. Baina asko daude, Bai? Bai, azkenengo hau Detroitena ere, eta bai, zure kasuan adibidez... Bueno, a ber, Basque selfie esan dugunagatik, ez, batez ere. Egia esan, hau azkena, 80. hamarkadako garaia gustatzen zait, eta pixka bat hori puntua asko gustatzen zait, egia esan, ez? Bueno, eta gero bai gustatzen zait ondo pasatzea eta komedia live honek en plan jefa por accidente eta alakoak eta bai gustatzen zait, eza ikustea pixka bat lasai gelditzeko eta ez emateko buruari huelta gehiago, ez? Gehiago. Denek dute berea, ez? Danak dute berea, bai. Baina, bai, azkena eta pianokoa bai gustatzen zait, bai. Bai, esan duzu musika... Musika zalea naiz eta horregatik, bai. Eta gainditzeko... Gainditzeko, batez ere jendeak bere ametsak ez ditu utzi behar alboan eta saiatu behar dira, ez? Borrokan eta aurrera eta, bueno, Horrela lortzen dira gauza. Jende animatu behar da, bere ametsak jarraitzen, aldure, hori da. Bueno, zinema horretan datza, ez? Hori da, magia, artea eta egia esan,
askotan zema bidar esaten zuen, zuk hori ez duzu egiten hori, eta botatzen dizute ez, zure amets guztiak, eta, bueno, ez zara horrelako, ez duzu egiten horrelako, ez zema bidar entzun behar dira, gauzak horrelakoak, eta jendeak ez du zapaldu behar zure ametsak, igual ez, baina zaiatu egin behar da, eta inoz ez da, ez, itxaropena galdu behar. Eta pelikula bera bat egiterakoan ere, beti arrisku asko dago ez, lortuko dut, irabaziko dut gastatzen inbertitzen dena, eta horrela ateratzen dira. Horrela ateratzen dira, ze bezelan, ez genuen eukiko aukerarik horrelako gauzak ikusteko, ez da? Jendeak, zer aukera bentsat badakar, eta umentzako, eta bai beldurrezkoak, eta bai abenturak, eta dramak, eta benetakoa, Osea, gaude egia esan, honek fetxak oso onak izaten dira zinemarentzat. Beste gerotak gehiago gukiko ditugu, eta, joango gara hitz egiten. Hori da. Eskerrik asko, Arantza. Zeuei. Hurrengora arte. Bai, agur. Honela bukatuko dugu astea. Eskerrik asko hor egoteagatik, asteburu ona izan eta astelehenera arte.